Baina oraindik badago zerbait argi geratu dadila. Heldu orduko ate hortatik atera zaigun mutila. Bigotedun bat irten da gero, ta ondoren neskatila. Langile zenbat dagoen ez dakit, enpleatuak bai pila. Aldatu dira udaletxeak, aldatu dira garaiak, aldatu dira tradizioak, ta aldatu dira jaiak. Informazio gehiegi dute egainak eta jomaiak. Ia bat pixkat aldatzen dugu, jarritza ezkigu gaiak.